Bueno, ez que nian uste denok penaz etorri ginela. Ba, bueno, espero ginen lako, ez, partidun bat inda eta handikan puntuk igartzia, ez, bueno, esate izut, ez que nian partidun uste neko igualatu antzala, aurrengo parten akaso gu dominatu genuen gehiago, bihar esatin aile gehiago dominatu zuen, baina partidu guztin zehar nik uste aukera gutxi ontziala, ez, akaso Garminare guk egu genuen bukaeran, baina esatu dizut, partidu azken den detaile txikiatik dezitzea eta aiek asmatu zuen da, bueno, aiek eman zuen partidua. Ba, hini guztu eta taldea, bueno, ilusio asko egin juguinean area, jakin da handik, bueno, iru puntu ekartzeko aukera baina euskala, taldea bako la hortako eta dutatik hini guztu partidu ondo azin gala, ez? Lehen esan dut bezala, akaso ba, bueno, partiduen pixua eman ez, dominatuz, baina aukera ondilek sortu gabe, baina, bueno, bintzate partiduen pixua ea mate zehatu ginen, da, eta zer dut, alde hortatik, bueno, taldea bintzate partidun bila juntzen, ez? Gio bihar esatin, aien gola nosten nik uste, ba, bueno, gora jutea gela, aukera hona sortzaitu gula, eta, bueno, akaso justuna, ba, bueno, empate bat izango zen partidu baten, ba, ez genuen lortu guk goli sartzek, eta alde hortatik, ba, bueno, nik uste, tristura zetor ginela. Bai, nik uste, bueno, aien gola eta gora jun ginela, horrek genituen aukera garbik, ez? Bai, Alberto Nahi, Xabina, Diegon faltare, bueno, gertu pasazan. Zagin, nik uste dute gora junginela eta bintzate merezizan genula empate baldortzia, ez? Baina, bueno, batzutan suerte puntu ere berri izatea eta guk aztentan ez dut, baina, bueno, zate izute aztu berra da, ikusi, ze gauza indian ondo, ze gauza gaizki, saiatu gauza hori denak hobetzen eta, bueno, jaurrengo partidea behira jarri berra da. Ba, nik uste dute, bueno, guk konbentzituta ginen handikan zehozekarriko gendula, ez? Nik uste dute bakaula taldia, bakaula jokalarik, ba, bueno, eusten zela egiten puntu ekartzeko, lehen gorten den, nahizta, bueno, fuguzela jasotatik puntuk ez ekarri, baina kontrari jo garrantzitsuna aurka partidunak ingenitun, eta nik uste dute alde hortatik taldia garbi dakala, ba, bueno, zintokitatik puntu ekartzea bakaula, eta azte honetan, bueno, nik uste dute deno konbentzituta ginela, ez? Puntun bat uiraziko gendulan, azkenean ez taula izan, uste, bueno, denuntzat, bueno, izan zela emaitza oso txarra, baina, bueno, jarraitu errado, hain digan hasiera da, eta, bueno, dudigabe, ni uste deno dagoela esperantza, ba, bueno, aurten dea noetatik kanpoa puntu asko atako ditugula. Bai, nik uste dut dagoela deno burun, ez? Azte honetan del buru horrekin juginan, handikan puntu egartzeko asmokin, ni uste, bueno, partidua detalle txiki batzun gatik dezitu zala, kukartzeko aukerak eukien itun, baina, bueno, alde hortatik anpiskat, badakio, ez, etxian damakion bola dau, ojo koma jau, piskat, anuetatik kanpore eman berdeula, anuetako dinamika honai eutzi, eta, bueno, anuetako jokamoldia, o ez dakit hor dakaun mentalidade hori, ba, bueno, piskat, kanpoa eman, eta kanponde aldean puntu gehiena gatea. Bai, bueno, bihazte azkau, deskansatzeko, ondo rekuperatzeko, eta batez, ba, bueno, zara gozan partidua prestatzeko, ez? Bueno, bitartian badakau partidu bat osasun aurka, azkenean entrenamentuzko partidu bat izango ba, baina, bueno, nahi baldeu, ba, bueno, zeo zertako balio izatea partidu horre, ba, bueno, eguneko uno jogatu erko deu, ja prestatuz urrengo partidua, aldean goza guztik hobetuz, eta esatizu nik uste bihazte hauek ondo torreko zaizkigula, ba, bueno, zara gozan partidu ondo prestatzeko. Ba, ez, azkenean, bueno, nik uste anoetan, ba, bueno, oso indartxu gaudela eta talde horretatik helburua berdin jarraitzea dela. Ba, kiu Zaragoza, bueno, talde zalbait izango gara, nik uste aurten nahiko ondoa ziula denboraldia, joko aldeetik bintzate ondoa bintzat, talde horretatik, bueno, kontu zibili garreko partidua da ez, baina esate izut, jarraituzku pixkatea azken aldien damak egun bolara anoetan, ba, bueno, nik uste sendo gaudela eta, bueno, mentalidad berdinak jarraitu behar dela. Ba, hitu diga, ez, nik uste, bueno, taldean helburua, ba, bueno, gauzak hobetzen jutia bezala eta azten jutia bezala danein ema, bueno, nerea pertsonalak ere berdintxu ez hobetzen jutia. Ba, bueno, taldai aldan gehiena emanez, pertsonalak ere, ba, bueno, lehen urteko, ba, bueno, zenbaki guztik hobetuz, da alde hortatik, ba, bueno, egunero lanen gogor, ba, bueno, azkenean futbolari hobego bat izateko eta taldiai, ba, bueno, aldean gauzak gehienak eta onenak, ba, eskaintzeko.